Gaurkoan Sara Grandes artista irundarra dugu gurekin eta datozen minutuetan emigrazioarekin honetan egiten ari den muralaz hitz egingo dugu. Lehenik eta behin ongi etorria Sara eta konta iguzu zein da artearekin duzun harremana. Eskerrik asko. Ni txikitatik margotu izan dut eta artearekin harremanetan ibili naiz. Eta unibertsitatera joan nintzenean arte ederrak burutu nituen. Eta duela 4 urte bukatu nituen ikasketak. Eta geroztik nire kabuz saiatu naiz erakusketak egiten, artearen munduan jarraitzen eta bar. Ez da oso lanbide erresa, baina saiatzen eta pixkanaka gauzak eginez gauzak ateratzen joan dira. Entzun dugun moduan pandemia nahiko garai konplikatua izan da artistentzat, ez dakitzuk nola bizi izan duzun egoera hau? Bai, nabaritu da, pandemia baino lehen hainbat erakusketekin egon nintzen, herrialde edo herri ezberdinetan, eta ondo zijoan, eta hori pandemia iritsi zenean erakusketa asko kantzelatu egin zidaten, eta taberna asko baita ere itxi. Orduan dena hor bertan geratu zen, eta hori bakoitza bere etxean, eta asko zailago. Eta imaginatzen dut, egoera honen erdian kultura kilometro zero bezalako programak eskertuko dituzuela artistok, ez da? Bai, noski. Gainera, aukera oso onak ematen dizkigu, proiektu handiak eta bizibilitate askorekin gainera. Eta zuk esaten dezuna, egoera honekin asko eskertzen da, eta gainera artista lokalak bultzatzea edo. Zentzu horretan pozgarria izan behar du Irundik barrena zure lanak ikusteko aukera izatea, ez? Bai, oso. Eta oso aukera ona, gainera hori kalean egotean jende asko ikusten du, asko galdetzen dute, interesa asko dago eta hori ezagutza batez ere. Eta gainera, zure murala kasu honetan eraikin garrantzitsu batean kokatuta dago, ez? Irunen historiaren barnean garrantzia duen eraikin batean, hori ere garrantzitsua izango da zuretzat, esa? Bai. Ilusioa egin zidan eraikin honetan egotea eta gainera berritu dute eta ideia edo proposatu zidatenean harrituta geratzen nintzen eta ondo. Eta zein izan da lan hau amaituta ikusiko dugunean aurkituko dugun emaitza da, zein da proiektuaren ideia? Niri proposamena egin zidatenean, eskatu zidaten, honi buruz egin zidaten eta gaiak edo eman zidaten, gaiak bezala, zen emigrazioa, emigrazioa eraikinean gaude, emigrazioa, emakumea, mobilitatea eta integrazio soziala. Orduan, gai horiek hartuz, diseinu bat prestatu nuen eta ez dakit istorio modu batean edo pixkat igual gai horiek plasmatzen saiatzen eta hori izango da pixkat, diseinua egin nuen diseinua handian eta hori. Eta aukeratutako materialak espraia eta esmalte pinturak dira, zergatik aukeratu dituzu material hauek? Txapa, pixkat berezia delako, ditu koskak bezala, eta berrotxan asko ere zailagoa zelako margotzea, eta gainera txaparen materiala ez ditu margo guztiak onartzen, eta espraia iruditu egun zela oso aukera ona, baita ere presupuestari begira. Eta, hain dimentsio handiak ere izaten, espraiarekin aukera ona da, hain handia egiteko. Eta eguraldi txarrak ez dakit asko baldintzatzen ari dizun lan hau aurrera eramatea? Hasi nintzen joan den astean eta behintzat joan den aste osoa eguraldia nirekin joan da.
Eta aurte, aste honetan hortxe doa, ez dakit, ematen du euria egiten duela edo ez, euriet egiten baldu ezin den margotu, eta itxen maite lehortzera, eta hori. Haizea baita ere, haize asko egiten baldin badu espraiarekin ezin den margotu. Kliman egokitu eta, Bai, azken finean ez dago besterik eta aldaketa boikin, baina noiz uste duzu bukatuko duzula lana? Noiz ikusi halko dute Irundarrek lan honen emaitza? Segurazki, abuztuan. Abuztua amaieran edo amaieran bukatuta egongo da, seguro. Eta ez dakit lanean zauden bitartean, hemendikan pasatzen den jendearen iritzia edo hori, jakin mina nabaritzen duzun? Bai, pasatzen diren, nin lanean nago musikarekin, baina pasatzen diren ia ez eguneko egunea, baina askok gelditzen dira edo zerbait esaten diate, orduan beraiekin hitz egiten dut, askok galdetzen diate zer den edo zeri buruz doan, askok ere galdetu diate nire trajektoria edo bertan edo beren etxetan egiteko gauzak eta bar, eta orduan, feedback ona da. Eta ez dakit, hirian dagoen mural bat izan da, ez dakit nabaritzen duzun, Irunen batez ere, kalean egiten diren horrelako lanekiko errespetua dagoela, hiritarrek errespetatzen dituztela, eta behin bukatuta, haien kontserbaziorako, errespetua dutela, eta ez dituztela ondatzen, ez dakit nola ikusten duzun. Nik Irunen daudenak eginak, behintzat, nik uste dut errespetuari begira ondo dagoela, beste gauza bat da igual urteetan zehar igual ondatzea edo baino eguraldiagatik edo urte asko direla eta baino ez herritarrek edo jendeak ez dituelako errespetatu baizik eta hori zaharrak direlako edo baina nik uste dut herritarrek gauza igual serio edo proiektu on bat denean errespetatzen dutela. Claro, noski. Eta aukeran emango balizute, Irungo lekuren bat aukeratzeko aukera emango balizute, eta nahi dezun lana egiteko aukera emango bazizuten, ze luku eta ze motako lana egingo zenuke? Ze leku? Bai, hori da. Justo joan den astean pasatzen ere gizon bat, eta hitz egin zidan justo Artian eta Hendaia tartean dagoen muro bati buruz hitz egin zidan, pareta ondia eta politet bat dela, eta hori mural bat, bertan mural bat egiteko gogoak sartu zaizkit.